Bilbo, gure hiria, leku zirraragarria eta bizitzaz betea. Hala ere, azken urteotan bertan bizitzea erronka bihurtu da pertsona askorentzat. Alokairuaren prezioak neurriz kanpo igo dira barruti guztietan. Eta gehiegizko zama bihurtu dira, etxe bat izateko aukerarik onena alokairua dela ikusten dutenen ekonomiarentzat. Egoera horren aurrean, Bilboko udalak funtsezko neurri bat bultzatu du. Bilbo bizitegi eremu tentsionatu izendatzea. Ekimen hau Espainiako gobernuaren etxebizitza eskubidearen aldeko 12/2023 legearen barruan sartzen da. Alokairuen prezioa arrazionalizatzea eta pertsona guztiek etxebizitza eskuragarria izateko aukera erraztea du helburu. Bilboko alokairu merkatua sakon aztertu ondoren, erabaki da hiri osoak betetzen dituela bizitegi eremu tentsionatu izendatzeko baldintzak. Ondori horretara eraman duen arrazoia da, pertsonek eta familiek diru-sarreren 30% baino gehiago alokairura edo hipotekara bideratzen dutela. Bilbo bizitegi eremu tentsionatu izendatzeak 3 ondorio nagusi ditu. Alokairuen prezioak erreferentziazko indizeen bidez mugatuko dira. Kontratuek iraupen luzeagoa izango dute, eta luzapenak egin ahal izango dira gehienez ere elkarren segidako 3 urtez. Eta jabeek onura fiskalak lortu ahal izango dituzte. Bilboko udalak Eusko Jaurlaritzarekin koordinatuta, etxe bizitzarako sarbidea hobetzeko eta 5 ardatzetan oinarrituta alokairuei eusteko ekintza plan bat diseinatu du. Alokairu eskuragarria sustatzea, etxe bizitza kopurua handitzea, kolektibo kalteberak babestea, gardetasun handiagoa alokairu kontratuen prezioen erregulazioan eta ekintza planaren jarraipen instituzionala egitea. Edozein zalantza argitzeko edo informazio gehiago nahi izan ezkero, etxe bizitzako udalbulegora edo bizilagunen webgunera jo dezakezu. Baita Eusko Jaurlaritzaren eremu tentsionatuetako etxe bizitzarako sarbidea orrialdera eta etxe bizitza eta hiri agendako ministerioaren etxe bizitzaren alokairu indizera ere.